Hirigune bat era jasangarrian diseinatuta badago, eta bere erakunde, enpresa eta biztanleriaren behar izanei erantzuteko gai bada, bai eremu ekonomiko, operatibo, sozial eta mentalean, hirigune inteligente bat ala esan daikegu. Smart Cities honelako hirigunei deritze, eta hau izan da hain zuzen, Lagozeta ikastolako 3. DBH-koei planteatu dutzegun erronka. 1, 2, 3, 1, 2, 3, drink. 1, 2, 3, 1, 2, 3, drink. Aurten 3. DBH-en gure utineko proiektua izan da hiri komunitate bat sortzea. Eta zatitu dugu bi zatitak. Lehenengoan, etorri jakuz erakunde desberdinetako kideak hitzaldi batzuk emotera eta bai ikusi dugu bideo batzuk gaia hobeto ulertzeko eta guretzako errezagoa izateko. Eta bigarren partea izan da guk proiektu bat garatzea. Hemen eskuen testu bat herriaren ezaugarriekaz eta arazo guztiak aztertu genduzan klase osoagaz, eta ondoren talde bakoitzak aukeratu eban arazo bat, arazo horreri aurre egiteko erakundea. Eta gero egunean web horri bat egiten erakundeari buruz, triptikoa eta orain gabiz maketa lantzen, eta dago udaletxea alde batetik eta gero erakundeak, eta udaletxeak koordinatzen dago apur bat guztia, eta gero batzerakoan maketa guztiak sortzen da herri osoa. Keep my glass full until morning light, 'cause I'm just holding on for tonight. Help me, I'm holding on for dear life. Won't look down, I won't open my eyes. Keep my glass full until morning light, 'cause I'm just holding on for tonight. On for tonight, on for tonight. Sun is up, I'm a mess. Gotta get out now, gotta run from this. Here comes the shame, comes the shame. 1, 2, 3, 1, 2, 3, drink. 1, 2, 3, 1, 2, 3, drink. 1, 2, 3, 1, 2, 3, drink. Throw 'em back till I lose count.